Guretzat oso balorazio positiboa gaur egungo greba orokorreko egunean. Batez ere hemen Gipuzkoan, esan behar dugu industrian kristo jarraipen izan duela, gehien bat industrializatuta dauden eskualdetan, hau da, Bruntza, Goierri, Tolosaldea, Urola Kostan eta Debaldean ere, ez? Donostiko zentura ikusi duzue, itxita dago komertzioa, guretzako oso gai garrantzitsua, egia da, esfortzu handia eskatzen zaiela merkatariei, autonomoei, baina ikusten dugu ere, beraiek gurekin bat, beste eredu sozial baten alde daudela. Aipatzekoa da ere, sektore publikoan, bai irakaskuntzan, bai udaletxe eta diputazioetan, izaten ari garen jarraipena, eta gure iritziz, postekoa da, 6. greba orokor eguna delako azken urte hauetan, eta ikusten ari gara, arrakastatxoa direla, jendeak Euskal Gehiengo Sindikalak egiten dituen deialdiak jarraitzen dituela eta bide honan gaudela. Beraz, guretzat bihartik aurrera, gutu sozialaren lanketan jarraitzeko kristoren indarra ematen digu eta aipatzea plana daukagula eta gutu sozialaren aldeko dinamika bihartik aurrera indartsu eta adoretsu abiatuko dugula.
duela gutxi entzun dugu, murrizketa gehiago etorriko zaizkigula, pentsioen erreforma berri bat etorriko dela, lan erreforma berri bat etorriko dela, aurrean izango gaituzte, baina argi izan, elkarrekin lanean ari dira, eta guk ere elkarrekin lanean jarraitu behar dugu. Beraiek ari dira klase gatazka egiten, kapitalaren klasea, guk klase gatazkan areagotu, eta langileoen kohesioarekin, langileoen indarrakin, irabaziko digu, gehiago gera. Borrokatzen jarraitu behar dugu. Beste eredu sozial bat beharrezko dakogu, burujabetza politiko eta sozialaren oinarritua. Beste eredu bat, parekitasunean oinarritzen dena, gazteen etorkizuna bermatzen duena, eskubideetan oinarritua eta ez murrizketetan, azken finean langileon pentsatzen duen beste eredu sozial bat. Langileon etorkizuna burujabetzan dago, guztien artean eraikiko dugu eredu berria. Gora gutarrak! Gora Euskal Herria askatuta! Opa zuek! Gora greba orokorra! Egunon eta eskerrik asko! Beste behin ere greba egin dezuen guztioi eta eskerrik asko beste behin ere Donostiako kaleak betetzeagatik. Gobernuak aspaldi dira patronalaren subkontrata hutsa. Patronalak eskatzen du, gobernuak ematen die, patronalak txalotzen ditu, gobernuak erreforma gehiago egiten ditu, hori da etenik gabeko katea. Antipolitika da gaur herri honetan alderdi politiko askok egiten dutena. Politikarik ez egin eta klase bakar batearen aldeko erabakiak hartu. Euskal Herrirako gutun sozial bat lantzen ari gea, partizipazioa sustatzeko, alternatibak definitu eta sozializatzeko, politikari interpelazio zuzenak egiteko, mobilizazio sozialarekin indartzeko, gaur demokrazia kalean dago parlamentuan, baina askoz ere gehiago.